Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo ikusentzule eta ongetorri gaurko saio honetara. Ostiralaren 20 dugu gaurkoa, ostirala, eta horregatik gaur Arantzaibarra izango dugu asteburu honetako estreinaldi guztien berri emateko. Ondoren gaur Sanduzelaiko jaiak hasiko dira eta Izaskun Artigaz Sanduzelaiko festen jaialdian egon zen eta gero ikusteko aukera izango duzue. Hor martxa hartzeko. Ondoren saioa bukatu baino lehen, azkenengo atalean artearen ibilbidea izango dugu, Kondestable Jauregian artea oinez izeneko erakusketa ikusgai dagoelako. Orain eman diezaiogun saioari hasiera gaurko efemerideekin. Gaurko bi efemerideak 21. mendearen hasieran gertatu ziren. Lehendabizikoa 2004. urtean Bizkaiko Gernika-Lumo udalerrian. Gernikako arbola Euskal Herriko foruen eta askatasunaren sinboloa zena kasu horretan hil egin zen 156 urterekin onddo baten ondorioz. Lau urte geroago, 2008. urtean, Somaliako kostaldetik Indiako ozeanoan 852 kilometroetara Somaliako hainbat piratek Playa de Bakio atunontzi euskalduna bahitu egin zuten eta 7 egun geroago askatu. Titularrei paso emango diegu orain Aitziber Iturriaren eskutik. Arratsaldeon, Ainhoa, hauexe dira gaurko egunak utzi dizkigun lerroburuak. Apirilako 20 ditu gaur honako albiste hauek utzi dizkigu egunak, hasteko etak maiatzeko lehen asteburuan iragarriko du bere desegitea. Gaur goizean erakundeak Gara eta Berriara bidalitako oharrean aitortu du zinez sentitzen duela eragindako samina handia. Honen aurrean Nafarroako gobernuak esan du amaiera behin betikoa eta benetakoa izan behar duela. Altsasuko auziko 4. epaiketa egunean lekukoek ez zuten ezer ikusi eta defentsaren tesia indartu dute. Nafarroan bertzalde hondakinen eta haien fiskalitatearen Nafarroako foru legea onartuko dute datozen egunetan. Ekonomia zirkularra bultzatuko du, murriztu, berrerabili eta birziklatu kontzeptuei erreparatuz. Eta pentsiodunek manifestazioa handi bitara deitu dute maiatzerako mobilizazioak maiatzaren 8 eta 26 egingo dituzte Hego Euskal Herrian. Albiste gehiago utzi dizkigu gaurko egunak, LAB sindikatuak aurtengo maiatzaren lehenerako bere irakurketa eta egun horretarako deituko dituen Nafarroko mobilizazioen berri eman du gaur goizean. Eta edalontzi berrerabilgarriak Iruña guztira zabalduko dituzte jai batzordeak eta udalak. Eta zinema kontuetan dugu albiste orain, Another Day of Life, Raúl de la Fuente Nafarraren filma, Kansen izango da. Eta orain mendian izandako edo mendiari lotuta izandako albiste latz baten berri eman behar dizuegu, Maria Abrego hilda, mendizale referente bat, Kabira igozen lehen euskal mendizalea izan zen Josema Kasimirorekin batera. Eta gaurko albisteekin bukatzeko aurrendako euskarazko antzerki testuen lehiaketa irabazi zen Maximiliano Ipuin kontalari antzezlanaren estreinaldiaren aurkezpena egin dute. Ea zen nolako azalak ditugun gaurko egunkarietan eta Diario de Navarrarekin hasiko gara. Goian lerroburu nagusian, Nafarroako unibertsitateak 379 milioi euro fakturatzen ditu eta 4.566 lanpostu sortzen ditu. Azaleko argazkian, atzo hasitako Refena erakustazoka erakusten da. Azpian titular hau dago. Bigarren eskuko autoak Refenan. Diario de Notiziasekin jarraituko dugu. Lerroburu nagusian hurrengoa irakurri daiteke. Gobernuak 121 autobidean matrikulen eta gunen arabera iragaitzazko trafikoa mugatzea mahaigaineratzen du. Beherago 1986ko irudi batean atzo zendutako Mari Abrego alpinista nafarra ageri da.
Karakorum mendikateko kabiko tontorrean, hain zuzen ere. Argazki historikoa da. Izenburu honek laguntzen du. Agur, Mari. Komunikabide euskaldunekin pasa aurretik, ea zer daukagun Gara egunkarian. Goikaldean lerroburu nagusia aurkitzen da eta hau dio. Etak eragindako mina eta sufrimendua aitortzen du, errespetua erakusten du eta berriro ez errepikatzeko promesa egiten du. Argazkian Miguel Díaz-Canel politikari kubatarra agertzen da lerroburu honekin batera. Díaz-Canelek Kubako irautzaren jarraipena gidatuko du. Orain bai, komunikabide euskaldunekin jarraituko dugu eta hau da Berri egunkarian daukaguna. Azaleko irudian etari erreferentzia egiten zaio eta izenburu honek laguntzen du irudia. Egindako kaltea onartu du etak. Ezkerreko zutabean eduki ezberdinak ditugu. Hasteko Arian atalean berri hau ageri da. Lekukoek ere ukatu egin dute Altsasuko auziko bertsio ofiziala. Horren azpian, Euskal Alderdi Jeltzaleak ez die osoko zuzenketarik jarriko PPren aurrekontuei. Beherago, FEASRrek kendu egin du sektore arteko itunaren aurka jarritako salaketa. Eta bukatzeko Díaz-Canel presidente berriak leialtasuna hitzeman dio iraultzari. Bukatzeko Arian atalarekin. Ze horren azpian kultura atalean, Koldo Mitxelenaren liburutegia handitu egingo dute 2019an obretan hasita. Euskal Herria Irratiko webgunearekin bukatuko dugu. Goian ezkerrean Euskal Herria kantuz egune Iruñean izanen da. Horren ondoan eskuinean, Salgai Arantzadi eta Sanduzelaiko igerilekuetarako abonamendua. Dagoeneko eskuratu daiteke eta. Beherago ezkerrean, eskola jantokia ordaintzeko diru laguntzak eskatzeko epea zabalik. Eskuinean beherago, zumba eta spinning batera elkartasun eta kirola bat eginik Ororbian. Eta amaitzeko edalontzi erabilgarriak Iruñea guztira zabalduko dituzte jai batzordeak eta udalak. Egin dezagun aurrera gaurko eta asteburu honetako agendarekin. Gaur eta bihar goizeko 8:30 udaberriko karpa unibertsitarioa hasi da eta bihar arte iraungo du Amaia Kirol hirian. Sarrera aldez aurretik 15 euro balio zuen eta orain lehiatilan 20 euro balio du. Gaur eta apirilaren 22 arte Burlatan pintxoaren astea ospatuko da. Sarrerak 2,20 euro balio du, soilik pintxoa hartzen baldin baduzue, eta ardoarekin 3,50. Gaur arratsaldeko 6etan, Itaroa espazioan, familiarentzat ikuskizun bat eskainiko da. Magia ikuskizuna, sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 6:30etan, Baluarte jauregian musikal bat, Dirty Dancing. Gaur ez da azkenengo egune izango, 22 arte irango baitu, baina ordua aldatu egingo da. Beraz, kontsultatu haien webgunean, Baluarte jauregiko webgunean. Gaur, esan dugun moduan, arratsaldeko 6:30etan izango da. Gaur ere arratsaldeko 7etan Mendillorriko Zibiboxean 3. jardunaldi historikoei amaiera emango diete proiekzio batekin, dokumental baten proiekzioa, gazteleraz. Ezkaba Frankoren kartzelatik egindako ihesaldi handia, sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 7etan Arrotu zentroan beste hitzaldi bat gazteleraz. LGTBI errefuxiatuak, armairurik gabe, mugarik gabe, izenburupean, sarrera librea da. Ordu bat geroago, gaur arratsaldeko 8etan Gaiarre antzokian, antzerki bat gazteleraz, El Caballero de Olmedo, sarrerak 22 euro balio du. Gaur gaueko 9:30etan Zentral Cafe antzokian kontzertu batez disfrutatzeko aukere izango duzue. Funkilloren 20 urteak birpasatuko dira eta sarrerak 15 euro balio du. Bihar arratsaldeko 7etan Burlatako kulturetxean Burlatako 3. Habanera Festivala ospatuko da. Sarrerak 8 euro balio du.
Bihar gaueko 9:30 Central Cafe antzokian Belako musika taldeak bere diska berriaren aurkezpena egingo du. Sarrerak 14 euro balio du. Eta Iruñerriko agenda alde batera utzita, bihar Lizarraldean jaialdi bat ospatuko da. Gure esku dago Lizarraldeak antolatutakoa da, Nosaltres Prest izenburua dauka festivalak, eta ekintzaz betetako jardunaldia izango da. Umeentzako jolasekin, talde kulturalen kontzentrazio batekin, baina baita herri bazkari bat izango da, ikuskizunak, kalekirak eta eguna bukatzeko kontzertuak, glaukoma, ses eta auxili taldeen eskutik. Amaitzeko L.DJ-a, sarrerak Iruñako Garaki tabernan eta herriko tabernan salgai daude. Baso meu zein itxaso, urte luzez egon dira, zieltasunez begira begiak malkoz, lausoa bestu nahian akaso. Etorkizuna biharra, marrazten gara tematu, lagunez aitez izutu dugu zure, beharra jantzi ezazu irrifarra. Gau
Zero oskarbi edo laino gutxikin egongo da. Hego-ekialdeko haize ahul bizia ibiliko da bolada gogorrekin bereziki ekialdean. Temperaturan aldaketarik ez. Larun batean zerua laino gutxikin egongo da goi laino batzukin. Hego-ekialdeko haize ahul bizia ibiliko da egunaren lehen partean eta gauean bolada gogorrekin. Arratsaldean indarra galduko du. Temperatura minimoetan aldaketarik ez eta maximoak gutxi igoko dira. Igandean aldaketa batzuk espero dira. Zeruan laino gehiago ikusiko ditugu goiz partean erdi mailako lainoak eta goi lainoak nagusituko dira eta arratsaldean bero lainoak garatuko dira eta zaparrada ertainak bota ditzake. Goizetik aurrera iparraldeko haizea ibiliko da eta honela temperatura maximoak nabarmen jaitsiko dira ipar partean eta gutxiago gainontzekoan. Iruin herriko albisteei paso emango diegu orain. Goazen lehenengo Atarrabia herriarekin. Atarrabian hasteko txirrindularen eta espazioaren erabileraren bidez emakumeen ahulduntzea lortzeko helburuarekin, Erkuden Almagro herriko bizilaguna eta Bizikume Mujeres Enbizi taldearen bultzatzailea dena hitzaldi bat emango du. Emakumeok txirrindulan aldapak gainditzen izenburupean izango da, apirilaren 24ean kulturetxean arratsaldeko 7etan. Honez gain, maiatzean emakumeak bizikletan edo txirrindulan ibiltzen ikasteko, konpontzen jakiteko eta baita bide seguruak ezagutzeko ere, 2 ikastaro edo kurtso eskainiko dira. Argibide guztiak Atarrabiako udalaren web orrian zintzilikatutak daude. Maiatzaren 4tik 25 bitarte 2017-2018 denboraldian udaletxeko kirol eskoletan izena eman dutenek, 2018-19 denboraldian eskolan jarraituko duten ala ez, baieztatu beharko dute modu hauetako baten bitartez. 012 telefonora deituz edo Atarrabiako udaleko herritarrak hartzeko bulegora joan da. Atarrabiako udalaren webunean era aurrekoarekin gertatu den moduan xehetasun guztiak aurkitu daitezke. 50 eta 60 litro bitarteko edukiera duten 35 paperontzi bikoitzen horniketa egingo da Atarrabian. Plastikoa eta ontziak zatikatzeko kupel bat izango dute eta Atarrabia iraunkorra rotuloa ere eramango dute. Parte hartzeko edota eskaintzak aurkezteko epea maiatzaren 8an amaituko da. Halaber, errepidea horizontalki seinalizatzeko makina bat jarriko da Atarrabian eta eskaintzak maiatzaren 7 arte aurkeztu ahalko dira. Bestalde, Atarrabiako udalak kirol zerbitzuan jardueren arduraduna lanpostuan aldi baterako kontratatzeko zerrenda bat osatzeko deialdia egin du. Eskabideak aurkezteko epea maiatzaren 7an bukatuko da ere. Eta bukatzeko Atarrabiarekin liburuaren eguna dela eta berdintasun zerbitzuak adin guztiei zuzendutako 31 liburu emango dizkio Atarrabiako liburutegiari. Euskeraz eta gazteleraz izango dira liburu hauek, berdintasunari, hezkidetzari, feminismoari eta bestelako gaiei buruzkoak. Iruñarekin bukatuko dugu. Eta Iruñean hau daukagu hasteko. Iruñako udalak froga baten bidez administrari ofizialak kontratatzeko zerrenda bat betetzeko deialdia luzatu du. Eskaerak apirilaren 30 arte aurkeztu daitezke eta oinarriak apirilaren eta oinarriak ere udalaren webunean aurkitu daiteke, baina baita apirilaren 19ko 75. Nafarroako aldizkari ofizialean aurkitu daitezke. Apirilaren 14ean bestalde familiek udalari urtarriletik ekainera bitarte eskoletako jantokiak ordaintzeko diru laguntzak eskatzeko epea irekiko da. 3 milioi euroko aurrekontua dago horretara zuzenduta eta eskaerak maiatzaren 14 arte aurkeztu ahalko dira. San Frantziskoko liburutegiak 2 irakurketa klub berri sortu ditu. Hiritarrentzako irekia da
bat euskeraz eta bestea irakurketa dramatizatuak egiteko. Inskribatzeko aukera dago jada eta horretarako 948-21-05-24 telefonora deitu daiteke edota biblisfrabilduanavarra.es helbidera idatzi. Iruñako udalak eta auzoetako jai batzordeak hitzarmen bat sinatu dute edalontzi berrerabilgarria hiri osoko jaietara edatzeko edo zabaltzeko. Ekimena asteburu honetan hasiko da Sanduzelaiko jaiekin. 2000 edalontzi banatuko baitira. Bihar larunbatarekin Ermitagaina eta Zabalguneko udal merkatuek udaberria dastatzeko elkartasunezko pintxoak eskainiko dituzte. Sasoiko produktuekin eginikoak izango dira pintxo hauek eta Nafarroako sor marka duen ardoa ere emango da. Guzti hau, bai pintxoa eta baita ardoa ere, euro baten truke eskuratu ahalko da. Eta Nafarroako Parkinson elkarteari laguntzeko izango da. Eguerdiko 12etatik eguerdiko ordubietara arte iraungo du. Joko gela baterako langilea behar da Iruñan, lanbide ikasketa eskatzen da aldi baterako kontratua kurrikulunak sagrario.angianoabildua@saudicom.com. Iruñako arraindegi batean saltzailea behar da aritzeko ez dira ikasketarik eskatzen, azaroa arteko kontratua kurrikulunak bidali Maitane Olaberri Gurbiondo@gmail.com helbidera. Iruñako bingo batean saltzailea lokutore aritzeko langilea behar da. Derrigorrezko bigarren hezkuntza eskatzen da aldi baterako kontratua. Kurrikuluna bidali sagrario.angianoabildua@saudicom.com helbidera. Iruñako bingo batean zerbitzaria behar da. Derrigorrezko bigarren hezkuntza eskatzen da aldi baterako kontratua. Kurrikuluna bidali sagrario.angianoabildua@saudicom.com helbidera. Iruñako arraindegi batean banatzailea behar da, oinarrizko ikasketak eskatzen dira, astean 3 eguneko kontratua kurrikuluna bidali raulgerendiain@gmail.com helbidera. Kafetegiko saltzaile bat behar da Iruñan, oinarrizko ikasketak eskatzen dira aldi baterako kontratua da. Kurrikuluna bidali miravalles@pasteleriamiravalles.com helbidera. Zerbitzari bat behar da zizur txikian, ez dira ikasketarik eskatzen aldi baterako kontratua. Kurrikulunak asador@bidea2.es helbidera. Ostalaritzan makinarien eta aire girotuen montaketaren eta mantentziaren teknikoa behar da mutiloan, klimatizazioan formakuntza izatea baloratzen da. Aldi baterako kontratua kurrikuluna bidali serfriruna@serfriruna.com helbidera. Ostalaritzako makinaria eta aire girotuaren montaketa eta konpontzearen laguntzailea behar da, formakuntza profesionala baloratzen da, aldi baterako kontratua. Kurrikuluna bidali serfriruna@serfriruna.com helbidera. Elektrizitate teknikoa behar da Iruñan, elektrizitate arloko ikasketa baloratzen dira, aldi baterako kontratua. Kurrikuluna bidali info@prebencionescaba.com helbidera. Euskara dakien administrari ofiziala behar da Barañainen, ze mailako ikasketak eskatzen dira. Barañaingo udaletxeak dituen beharren arabera egingo da kontratazioa. Interesatuak bidali kurrikulunak vbikoitza@baranain.es helbidera. Euskara dakien kultur dinamizatzailea behar da Barañainen. Titulazio unibertsitarioa goi maila edo erdi maila eskatzen da. Barañaingo udaletxeak dituen beharren arabera egingo da kontratazioa. Interesatua bidali kurrikulunak vbikoitza@baranain.es helbidera. Bi higienezin komerzial behar dira Iruñan, ez dira ikasketarik eskatzen aldi baterako kontratua da. Kurrikuluna bidali info@mariaijimena.com helbidera. Parrilleroa behar da Iruñan, ez dira ikasketarik eskatzen aldi baterako kontratua. Kurrikuluna bidali marijose@todotel.es helbidera. Lau aholkulari komerzial behar dira Iruñan, derrigorrezko bigarren hezkuntza eskatzen da aldi baterako kontratua. Kurrikulunak bidali vsolana@eusnatel.com helbidera.
Ekitaldietarako zerbitzu anitzetako langileak behar dira Iruñain, denbora libreko monitore titulua baloratuko da aldi baterako kontratua. Kurrikulunak bidali ibilbide services @gmail.com helbidera. Komunitateen mantentzeako langilea behar da Berriozarren, ez dira ikasketarik eskatzen aldi baterako kontratua. Kurrikuluna bidali repararte@repararte.net helbidera. Beira ikoizten duen tailerreko arduraduna behar da Iruñan, goi maila edo ingenieri teknikoa eskatzen da. Enpresa kontratu egingo zaie, kurrikuluna bidali oiane.burgi@randstad.es helbidera. Obrako arduraduna behar da Iruñan, goi maila edo ingenieria teknikoa eskatzen da, enpresa kontratu egingo zaie. Kurrikuluna bidali oiane.burgi@randstad.es helbidera. Elektrizitate eta mekanikako ingenieri teknikoa behar da Mutiloan. Elektrizitate eta mekanika ingenieri ikasketak baloratzen dira, aldi baterako kontratu eginen zaie. Kurrikuluna bidali oka.pamplona@ingein.es helbidera. 2 soldadore behar dira Iruñan, ez dira ikasketarik eskatzen, 3 hilabeteko kontratu eginen zaie. Kurrikuluna bidali rrhh.pamplona@ananda.es helbidera. Garabi zubiarekin aritzeko langilea behar da Iruñan, goi maila amaituta izatea eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaie. Kurrikuluna bidali selekzion@serkoten.com helbidera. Ari soldadorea behar da Iruñan, ez dira ikasketarik eskatzen, aldi baterako kontratu jardunaldia osoarekin. Kurrikuluna bidali selekzion@serkoten.com helbidera. 2 soldadore behar dira Iruñan, soldadurako erdi maila eskatzen da, denbora osoko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali ofertas@proiseret.es helbidera. Autobus gidaria behar da Iruñaldean, ez dira ikasketarik eskatzen, eskola ikasturterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali lanmugiroarra@infonegozio.com helbidera. Lore saltzaile laguntzailea behar da Iruñan, lore zaintzako ikasketak itzanak baloratuko dira, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali proveedores@floristeriatorrents.com helbidera. Telefonoz saltzen duen langilea behar da Orkoienen, ez dira ikasketarik eskatzen, denbora zehatzeko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali laura.rodriguez@nortempo.com helbidera. Laborategi frogetarako 2 teknikari behar daira Iruñan, laborategiko frogen goi maila izatea eskatzen da, behin-behineko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali cepen@navarra.es helbidera. 3 sukaldari behar dira Iruñan, ez dira ikasketarik eskatzen, oporra betetzeko kontratu eginen zaie. Kurrikuluna bidali personal@servalcatering.com helbidera. Administrari laguntzailea behar da Aizoinen, administraitzako erdi edo goi maila eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali sandra.etxeberria.1984@gmail.com helbidera. Ezgaitasuna duten 2 garbitzaile behar dira Noainen, ez dira ikasketarik eskatzen. Urte bateko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali jjimeno@gureak.com helbidera. Saltzailea behar da Iruñan, batxilergoa edo baliokidea izatea eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali eskuluazul@hotmail.com helbidera. Makinetako biltzaile teknikoa behar da Iruñan, elektrizitate eta elektronika lanbide ikasketak eta mantentze elektrikoa eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali selekzion@ekasa.net helbidera. Zerbitzaria behar da Zizur Nagusian, oinarrizko ikasketak eskatzen dira, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali Michelita Gidoi Bajoa 8819@hotmail.com helbidera. Instalazio termikoen mantentze teknikoa behar da Taxoaren, elektrizitateko erdi maila edo baliokidea izatea eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaie. Kurrikuluna bidali selección_de personas@gmail.com helbidera. Autokarabanen konpontze lagilea behar da Noainen, elektrizitate eta mekanikako oinarrizko ezagutzak baloratuko dira, 3 hilabeteko aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali komerzial@lobekarabanin.com helbidera. 2 aholkulari komerzial behar dira Iruñan, batxilergoa eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaie. Kurrikuluna bidali teresa.oio@randstad.es helbidera.
Bertako eta nazioarteko trailer gidaria behar da Uharten, ez dira ikasketarik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaie. Kurrikuluna bidali rebeka.txik@lesmark.es helbidera. Azitzaile laguntzailea behar da Iruñan, azitzaile sozialarekin zerikusia duten ikasketa baloratuko dira. Aldi baterako kontratu eginen zaie. Kurrikuluna bidali selekzion personal 4077@gmail.com helbidera. Farmazian aritzeko langilea behar da Iruñan. Farmaziako lizentziatura edo gradoa eskatzen da. 6 hilabeteko aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali marabi@mabera.sesores.com helbidera. Metalurgian aritzeko langilea behar da Iruñaldean. Derrigorrezko 2. hezkuntza eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali miren.erro@randstad.es helbidera. Saltzailea behar da Iruñan, erdi maila edo batxilergoa eskatzen da, mugagabeko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali makapoten@hotmail.com helbidera. Sukaldaria behar da Tarrabian, ostalaritza ikasketak izatea baloratuko da. Aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali telisa@gmail.com helbidera. Bi obra arduradun behar dira Iruñaldean, derrigorrezko ikasketak eskatzen dira obrarengatik kontratu eginen zaie. Kurrikuluna bidali general@vdr.es helbidera. Administrari laguntzailea behar da Burlatan, administraritzako goi maila edo baliokidea eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali info@cedotabulas.com helbidera. Iturgina behar da Iruñan, iturgin eta berogailuen ikasketak eskatzen dira, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali info@biarinstalaciones.com helbidera. Sukaldaria behar da Iruñan, lanpostuarekin zerikusia duten ikasketak izatea baloratuko da, aldi baterako 12 hilabeteko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali tabernaarpea@gmail.com helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Donestebe.